Karrantzan hasi eta Gasteizen amaitu da Euskal Herriko itzuliko 3. etapa irtera puntuan, hor Mikel Astarloza atzoko protagonista-etariko bat, eta atzoko irabazlea Triki Beltran, eta hortxe Juan Jose Cobo gaur arteko liderra. Karrantzatik Gasteizera 163 kilometro terdi, Eskrita, Erbosa, Berbikiz eta Peñangulo etapa hasieran 4 igoera hauek izan dituzte, eta etapa amaiera aldera 3. mailako 2 igoera, Gasteizko mendatea eta Zaldiaran helmugatik 12 kilometrora. Ordu bata 10 gutxitan eman zaio irtera 3. etapa honi esan bezala Karrantzan, eta ez usteko handia gertatu da, baina goazen etapa pixkanaka hasieratik aztertzera, berehala ikusiko dugu zer gertatu den Karrantzatik Gasteizerako 163 kilometro hauetan. Etapa hasi eta berehala lehenengo igoera, lehenengo mendatea Eskrita 2. mailakoa 7. kilometroan zegoen, eta bertan Maurizio Ardila pasada aurretik. Hor da Rabobank taldeko txirrindularia, lehenengo postuan pasada Eskritatik, eta gaur ere etapa hasi bezain laster, ihesaldia antolatu nahian txirrindulari asko ikusi dugu tropelaren burutik salto egiten. 2. Aitor Hernandez izan da, Euskaltel Euskadiko ermuarra berriz ere, atzo galdutako mendiko maiotaren bila abiatu da gaurko etapa honetan. Eskrita pasata gero, Erbosa 2. mendatea 3. mailakoa, etapako 21. kilometroan, bertan Aitor Hernandez azkarrena izan da, aurretik pasada Euskaltel Euskadiko txirrindularia hortxe, eta berarentzat izan dira Erbosako puntuak, beratzetik Tiralongo izan da 2. postuan. Hasierako kilometro hauetan saiakera asko bai, baina ezin ihesaldia antolatu. Horrela San Cosmen, Sergio Paulinho pasada lehenengo postuan, Discovery taldeko txirrindularia, beratzetik David López eta Aitor Hernández, eta Peñangulon lehen mailako igoeran, etapako 64. kilometroan, Oscar Sevilla izan da lehenengoa, beratzetik Maurizio Ardila eta 3. postuan Barredo. Hortik aurrera asko kostata osatu da antolatu da gaurko ihesaldia. Erne 12 gizon sartu dira ihesaldi honetan, hauen artean Angel Vicioso. Irudietan dugun Relaz taldeko txirrindularia sailkapen nagusian 26 segundura zegoen Relaz taldeko Angel Vicioso. Bitartean Valeri Karpin Galizia taldeko kotxean ikusi dugu, eta ihesaldi honetan gizon bat sartu du gainera Karpin Galiziak, Isidro Nozal. Gasteizko tarteko helmugatik pasatzen ikusi ditugu, aurreko 12 gizon hauek hortik helmugara 42 kilometro terdi geratzen ziren, eta puntu horretatik tropela 4 minutu eta 20 segunduko atzerapenarekin pasada. Hortxe, tropelaren buruan, Kaiz Depar taldeko gizon bat, Saunierrek beste bat zuen, eta Euskaltel Euskadikoak tropelaren buru horretan 4 minutu 20 segundu, etapa bukatzeko 42 kilometro falta zirenean. Hauexek dira, aurreko ihesaldian sartu diren 12 txirrindulariak. AG Biarrek Dipon sartu du, Saunier Dualek Iker Kamaño, Dario Txioni, Lotoko txirrindularia, esan bezala Isidro Nozal, Karpin Galiziakoa, Lamprek 2 sartu ditu, Patxi Vila eta Morris Posoni, CSCek Jens Boyd, Quick Stepek ere 2 gizon, Tankin eta Bandebale, Fuerteventura Kiker Flores, Discoveryk Txetxo Rubiera, eta esan bezala Relaz taldeko Angel Vicioso. Sailkapen nagusian 12. postuan zegoen Juan Jose Coboren gandik 26 segundura atzo adibidez, atzoko etapa bukaeran aldapagora, Vicioso, Koldo Gil eta Samuel Sánchezekin batera sartu zen, irabazlearen gandik 24 segundura lehenengo etapan ere, ondo aritu zen Relaz taldeko txirrindularia. Gasteizko mendatea igotzen ikusten ditugu, aurreko 12 gizon hauek, Gasteizko mendatetik helmugara 32 kilometro geratzen ziren. Ihesaldian, Saunierrek Iker Kamaño sartu du, hortxe ikusten dugu bizkaitarra, Sabino Angoitiarekin berriketan, lasai xamar, berak ez du erreleborik eman, normala danez, baina atzean bere taldeak arazoak izan ditu. Lanerako txirrindularirik gabe geratu da, Leonardo Piepoli bakarrik geratu zaio azken zatian Josean Fernández Matxini. Leonardo Piepoli eta beste 3 gizon, baina beste 3 gizonak ez ditu ikutu nahi izan Matxinek, liderra dira berarentzat Koldo Gil, Juan Jose Cobo eta Jose Angel Gómez Martxante. Piepoli atzean lanean, Euskaltel Euskadiko gizonekin, oizian behin
Kaistepar taldeko Aitor Perez Arrietare sartu da, pixka bat laguntzera, Jerostenerkoak ere azaldu dira, hortxe ikusten ditugu Aitor Perez Arrieta, Euskaltel Euskadiko txirrindulariak, diferentziak bera egindu, baina oso poliki, 3 minutu eta 6 segundu, etapa bukatzeko 23 kilometro geratzen zirenean. Aurrean Iker Kamaino kenduta beste guztiak lanean aritu dira, errelboetara pasatzen ziren, eta 11 gizon ziren lanerako lasterketaren buruan. Trebiñun beste erreferentzia bat, Trebiñuko tarteko helmuga, etapako 152 kilometroan zegoen, etapa bukatzeko 21 kilometro terdi geratzen ziren. Hortxe, tropelaren buruan, Euskaltel Euskadiko txirrindulariak, esan bezala, diferentzia jeisten, baina oso poliki, segundutik segundura jaitsi dute diferentzia, 2:49, esan bezala etapa bukatzeko 21 kilometro geratzen zirenean. Argi zegoen, etapako garaipena aurrean zegoela, eta baita hemendik aurrerako liderra, 26 segundura zegoen gizon hau, Angel Vicioso, Relax taldeko txirrindularia. Aurten ez dago, Uzi Proturreko talde batean, gonbidatu bezala iritsi da Relax Euskal Herriko itzuli honetara, eta maila oso altu ari da ematen Jesus Suarez Cuevasek zuzentzen duen taldea. 19 kilometro falta zirenean, 2:45. Aurreko 12 gizonen aldea, tropelaren buruan Euskaltel Euskadikoak, Aitor Perez Arrieta, Jerostener taldeko txirrindularia, eta gero azken zati honetan Kofidisekoak ere azaldu dira tropelaren buruan. Azken mendatea geratzen zen, hortxe bitartean tropelean, lasai xamar Alejandro Valverde estabil, beste urte batzuetan bezain fin, hau Alberto Contador da, hasieran favorito, baina atzo 4 minututik gora galdu zuen, sasoirik onena bukatzen ari zaio Discovery taldeko txirrindulariari. Esan bezala, azken igoera Zaldiaran, 3. mailako mendatea, gaina helmugatik 12 kilometrora, eta Zaldiaran engora sekulako erakustaldia eman du Angel Viciosok. Bera jarri da buruan, erritmo bizia markatu du, eta berehala jendea sufritzen hasi da, lehenengo atzean geratzen, Bandebale, Quick Step taldeko txirrindularia izan da, gero hortxe sufritzen ikusi ditugu, James Boyd, Iker Flores eta Dario Txioni, guzti hauek atzean geratu dira, hemen Isidro Nozal, Txetxu Rubiera ere sufritzen, aurrekoaren gurpila galdu egin du hor Discovery taldeko txirrindulariak, eta begira, seikote bat geratu da lasterketaren buruan, eta aurrean tiraka igoera guztia berak egin du bakarrik Angel Vicioso oso indartsu Euskal Herriko itzuliko 3. etapa honetan. Angel Viciosorekin batera, Lanpreko Patxibila eta Morris Posoni, Saunier Dual taldeko Iker Kamaino, ordura arte lanik egin gabe zegoen Bizkaitarra, Quick Step taldeko Tankin, eta AG Bierreko Iber Dipon, baina esan bezala, igoera guztia buruan egin du Angel Viciosok, tropelaren burua da hau, bertan Kofidis taldeko txirrindulariak azaldu dira, eta hor Saunier Dual taldeko liderrak, elkarren ondoan, Zaldiaranen gora, Juan José Cobo, Gómez Marchante eta Koldo Gil. Zaldiaranen azken metroak Angel Vicioso gero Patxibilak esan du, erasorik ere ez dutela jo Zaldiaran igotzen, aukerarik ez duelako utzi Angel Viciosok bere erritmoarekin. Lanprek bi zituen iesaldi horretan, azken 6 hoien artean, baina esan hauek ere nahiko lan Viciosoren erritmoa jarraitzearekin. Atzerago, Iker Flores eta James Boyd, Dario Txioni, Loto Predictor taldeko txirrindularia, eta oraindik ere atzerago geratu da Quick Step taldeko Bandebale. Bitartean tropelaren buruan oraindik Leonardo Piepoli eta hortxe Cobo, Marchante eta Koldo Gil. Saunier Duval izan da gaurko galtzaile nagusia. Bera izan da orain arte lasterketako Euskal Herriko itzuliko talderik sendoena, talderik indartsuena. Egia da gaur iesaldian ordezkari bat izan dutela, Iker Kamaino sartu dutela. Beste talde batzuk, Euskaltel Euskadik adibidez, Kaisteparnek, Likuigasek, Jelostenerrek edo CSTek ez dute ordezkaririk izan iesaldian, baina esan bezala indartsuenak horiak izan dira orain arte, eta galtzaile nagusiak izan dira 3. etapa honetan.
Zaldiarango gainetik tropela 2 minutu eta 40 segundura pasada. Lehen esan dugu, 12 kilometro geratzen ziren, eta 12 kilometro hauetan tropelak ez dio segundurik kendu aurreko iesaldiari. 2 minutu eta 39 segundu ari gara ikusten 5 kilometro baino gutxiago falta zenean, Angel Viciosok dena emandu, sekulako erakustaldia emandu Relax Fuenlabrada taldeko txirrindulariak. Bera da lan gehien egin duen gizona, bazekien talde txiki batean iritsita, etapa irabazteko aukerak izango zituela, gizon azkarra delako, eta gainera, bazekien Angel Viciosok berak jantziko zuela lideraren maiota. Lan asko egin du, Iker Kamañok adibidez ez du lanik egin ihesaldi honetan, eta Iker Kamañok ere aukera izan zezakeen esprinean etapa irabazteko. Azken 2 kilometroak, 6 gizonak gogoratu: Iker Kamaño, Patxi Vila, Morris Posoni, Brad Tankin, Angel Vicioso, Giber Dipon, eta azken kilometroan Isidro Nozal eta Txetxu Rubiera ere sartu egin dira, beraz 8 gizon esprinean Gasteizen. Hortxe, azken metroak esprina, eta esprinean ere nagusitasun handia erakutsi du Angel Viciosok. Buru hartu, eta besoak jaso, keinuak egiteko denbora izan du Gasteizko helmugan. Garaipen handia lortu du Relaxeko txirrindulariak, 14. garaipena profesionaletan bere 9. denboraldian. Aurtengo lehenengo garaipena da, eta Euskal Herriko itzulian lortu duen 2. 2003an ere etapa garaipena lortu zuen Angel Viciosok. Etapan 2. Patxi Vila izan da, Iker Kamaño 3. beraz, 2 euskaldunak Angel Viciosoren atzetik, eta begira tropela 2 minutu eta 39 segundura iritsi da. Liderra da beraz Angel Vicioso alde politarekin, 2 minututik gorako aldea du orain sailkapen nagusian Relaxeko txirrindulariak, eta lasterketa benetan interesgarria geratu zaigu. Vicioso liderra da, eta beste favorito guztiak, Saunierdu batez ere, erasoan ikusiko ditugu datozen egunetan. Gainera, ostiralean, Viciosoren urtebetetzea da, 30 urte beteko ditu Euskal Herriko itzuliko liderrak. Hay que ir día a día, todavía quedan días importantes. Lo que está claro que es una renta importante, ¿no? Pero hay que ir día a día, y lo que más me importa la victoria de etapa. Eta nik uste nuen, berak maiotarekin nahiko izango zola, eta etapa ez zula jokatuko, ez? Oker pentsatzen nuen, eta ezin da besterik ez? Beste guztiak menderatu ditut, baina bera ez. Hombre, yo no sé lo que habrá pasado por detrás, ¿no? Pero yo creo que ha habido equipos que al igual que nosotros también han salido hoy perjudicados, y bueno, veremos con el paso de los días cómo transcurre la carrera, ¿no? Yo pensaba incluso parar a Camaño, pero si paraba a Camaño sabía perfectamente que los que están tirando atrás se iban a parar. Al final era tener uno más tirando para que se parasen 4 o 5, con lo cual le da la opción a Iker de poder disputar la etapa. Al final ha demostrado no solo Vicioso que es el más fuerte para la general, sino incluso que ha ganado la etapa con una demostración de poderío importante, y no me queda otra opción que felicitarle a Vicioso, que ha sido el más fuerte y ha sido el más listo. Pena pixka daukat, ez, hemengo herriko buelta da, eta bueno, azkenean hor zaldiaranen geratzea, pues bueno, pena, baino ere oso kontentu, zatik hemen eskapada bat hartzea oso zaila da, ez. Bueno, pues no cabe duda que ahora mismo es el máximo favorito. Lo que pasa que, bueno, el esfuerzo está dentro de su cuerpo, de los 3 días y el de hoy. Tenemos un buen equipo, tenemos un gran equipo. Hay una serie de corredores muy experimentados que saben lo que es verse en esta situación, que es muy importante. Y bueno, no cabe duda que es más fácil jugar con la ventaja de 2 minutos para defender un líder que no estar con 5 o 15 segundos, ¿no? Entonces, bueno, con 2 minutos es un margen más amplio que te da tiempo a maniobrar mejor. Hementxe etapako sailkapena, Karrantza Gasteiz. Garaipena Angel Viciosorentzat izan da, 4 ordu, 4 minutu 6 segundu bere denbora berean, 2. Patxi Vila, 3. Iker Kamaño, 4. postuan Giber Dipont, eta 5. postuan Quick Step taldeko Bram Tankin. Sailkapen nagusian Angel Vicioso da lider berria, Tankin 2. postuan kokatu da 2 minutura, orain Juan Jose Kobo 2:14 dago, Gomez Marchante 4. 2:20, eta 5. postuan Manolo Beltrán, hau ere 2 minutu eta 20 segundura. Mendiko sailkapenean berriz ere lehen postuan Aitor Hernández, Euskaltel Euskadiko ermuarrak 45 puntu ditu, Triki Beltranek 40, Ramirez 3, Mikel Astarloza 4, Jose Antonio Redondo 5. postuan.
Tarteko helmugetan, Iker Flores da orain lehenengoa, 9 puntu ditu, Fuerteventura taldeko euskaldunak, bere taldekideak Vicente Ballasterrek 6, Barredok 5, Ramirezek 4 eta Triki Beltranek 3 puntu. Puntukako sailkapenean, Bizioso kokatu da lehenengo postuan 35 punturekin. Kobok 34 ditu, Martxantek 30, Beltranek 25, 5. postuan Koldo Gil 21 punturekin. Taldeka, Lanpre Fondital orain lehenengo postuan, bigarren da Saunier Duval minutu eta 18 segundura, 3. postuan Relax, 3 minutu eta 35 segundura, 4. Jerosteiner 6, 27, 5. postuan Kaistepar, 7 minutu eta 32 segundura. Euskaldunei dagokionez, Koldo Gil Burlatarra, Euskaldunik onena sailkapen nagusian 7. postuan da orain 2 minutu eta 29 segundura. 20. postuan da Mikel Astarloza, 22. postuan Iker Kamaño, 27. Patxi Bila eta 44. postuan Bingen Fernandez. Bihar 4. etapa irtera Gasteizen, helmuga Lekunberrin 176 kilometro eta 6 igoera, Azaz eta Opakua, Zuarrarrate, Uitzi, Leaburu eta Azpirotz. Lehen mailako igoera helmugatik oso gertu. Bihar arte, gabon pasa.